Hiru txerrikumetxoak. Egunon, ama. Egunon, George. Egunon, ama. Egunon, Marco. Arratsalde bezera, gabon, ama. Kaixo, Joe. Ez, itxaron, arratsalde ez, egun... Ai! Kumeok, mesedez. Gauza bat esan behar dizuet gozalea jaten duzuen bitartean. Ara, sardezka handiagoa da, baina kolara gehiago hartzen du, baina agian hausera bili behar nuke. Oi. Mila esker, ama. Makal xamar nabil egunotan eta... Makal? Gaixorik esan nahi duzu? Baina ama zu ezin zara gaixorik egon. Lasai, laster joango zaitondo eza. Baina zeuok joan beharko duzue merkatura. Hemen duzue diru pixkat, baina kontu zibili daukagun guztia data. Gaur errenta eguna da, ta hartzia unari ordaintzeko aina baino ez daukagu. Ta ondotxo dakizuetenok nolakoa den hartza. Zoazte bat, ta gogoan izan. Ez eralgi? Diru? Diru, Gehiegi! Begira hori! Pozik erosiko nuke ba? Amak diru gutxi daukagula esan du. Badakit, baina apur bategatik ez da zer gertatuko. Ez, diru hau janaria erosteko da soilik. Emaidazu! Ez! Emateko neuri! Maidazu! Neuri! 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 Joe, geratu hemen eta zaindu dirua. Eta nik tapauka gehiago bilatuko ditut. Ta ni janari merkearen bila joango naiz, eta gogoan izan. Ezer. Gure ama gaixorik dago eta 8 txanpon hauek dira daukagun diru guztia. Ederto. Begira zer dugun hemen, Frank. Mozolo bat lumatzeko. Txerria da nagusi. Badakit txerria dela kaiku hori. Zeuk diozuna nagusi?
Goazen txerria lumatzera. Baina lumatu ez dira baoliaskoak lumatzen? Kaixo, txerrikume hori, gaur sorte eguna duzu. Ez daki panik, baliteke nire sorte eguna izatea eta baliteke ez izatea. Txerritxo hau ergelutxa da. Oso itxura txarra duzu. Bai gero, ba ondo nago ba. Estarri handituta, belarriak gorrituta, apatxa apurtuta, zururra itxita. Buruak ematen dit gaixorik zaudela. Gauza bakar bate paino ezin dizu bizia salbatu. Benetan zerk. Honesek, otxokoren dena sendatu edabe magikoak. Tanta bat nahikoa da, itxuak ikusi gorrak entzunta errena lasterkai hartzeko. Zeuri ere hon egingo dizu lago. Baina ni ondo nago. Jakina ba, zuen amada gaixorik dagoena, ez da ba? Nondik, nola? Gaixorik eta makaldabil. Harrigarria, nondik jakin duzu? Nik gauza asko dakit, zorroan zenbat txampon daukazun ere zehaz dakit. Tera hori ezinezkoa da. 8 txampon. Bost, 6, 7, 8, nola tan jakingo? Esan dizut ba sorte eguna duzula txerriko, hain zuzen ere edabe magikoak 8 txampon balio ditu. Baina beti ere txamponbi ez da izaten ba? Dena sendatu edabe arruntak balio ditu txamponbi, baina dena sendatu txerri edabe magiko bereziak 8 balio ditu gogoratzen? Gogoratzen? 8 txamponak hartuko ditut eta edabe botila berezi bat prestatuko dizot. Nik ezin dut horrelakorik erosi. Ez duzu zuen ama osatzerik nahi ala? Jakina nahi dudana. Eta badakizu zerk sendatuko duen zuen ama ez da? Edabeak? Txerri edabe bereziak itxoin hemen, edabe gehiago ekarriko dizut eta Frank, zatoz. Presta dezagun txerri edabe berezia. Nagusi, guk ez dugu txerri edabe berezirik egiten da. Orain bai, eate hotz pixka. Belar batzuk. Eta osagai sekretua. Loia. Listo! Otxoko doktorearen dena sendatu txerri edabe magikoa. Baina, edabe arrunta loi pixka batekin baino ez da? Badakit kaiku hori, geure sekretua dugu. Esan dizut sorte eguna duzula, txerriko, ez duzu ama sendatuta ikusi nahi? Bai, baina... Ederki, janostean koiarakada bat eman eta zuen ama ondo gogortuko da. Loia gustuko izango aldu. Agur, txerriko! Behar dugun janari guztia 6 txamponetan aurkitu dut. Orduan txampon bi itzultzeko. Ama postu egingo da. Zer da hori, Joe? Amarentzako botika. Botika bitxia dirudi. Zenbat ordaindu duzu? Non daude 8 txamponak? Horixe ordaindu dut botika 8 txampon. Zer? Hartzea una data. Kendu bidetik, txerriko! Non dago errenta dirua? Hementxe bertan, hartz jauna. Hilabeteko errenta, 6 txampon. Errenta igo eginda azken hiletikona. Beste 2 txampon gehiago. Baina ez daukat besterik, hartz jauna. Orduan alde hemendik. Zer gertatzen da, ama? Hartz jaunak errenta igo duela.
Badakit, ezin izan duzue diru guztia janaritan gastatu. Eman bi txanpon diru zorrotik eta salbaturik egongo gara. Arazoa zera da. Dirurik ez daukagula. Diru guzti hau erosten eralgi dut. Honegingo zizula uste nuen orain badakit ez zaituela sendatuko, baina nik baietz uste nuen barkatu. Jo, ez jarri triste. Asmo ederra eduki baituzu. Ziur nago oso botika berezia dela. Utzi ikusten! Otxoko doktorearen dena sendatu edabe magikoa! Urdaileko mina sendatuko ditagian. Baina txerrientzako berezia da. Etiketan ez di horrelakorik! Ta 8 txanpon balio ditu. Horrek berdinduko du azken hileetako errenta! Ta datorren hilekoa bihar bertan nahi dut! 8 txanpon edo kanpora! Nire edabea. Nire janaria. Nire tapauka. Nire etxea. Umeok alde egin beharko dugu. Aizparekin bizitzera joango naiz, zuen izeba bakoniarekin. Baina izeba bakoniak 6 txerrikume ditu. Horrexegatik ezin duzuen irekin etorri. Hemen dauzkat azken 6 txamponak. Bina emango dizuet, eta horrela amaitu egingo dira. Arazoak. Baina, ma, zer egingo dugu guk? NSMok etzarete jadakume gorriak, hilea badaukazueko kotxean. Horrek esan nahi du nahikoa gizonduta zaudetela zeuen bidea urratzeko. Hortaz, lur sailen bat aurkituta, eraikizazue denontzako etxea. Etxea? Bukatzen duzuenean, nire bila etorriko zarete izeba bakoniarenera. Baina ama, nora joango gara zer eraikiko dugu? Hori zeuek erabaki beharko duzue. Eta ebazpide ona izango delakoan nago. Maite zaituzte, teneumeok, ta kontu zibilikero. Denetarako eta denetariko jendea dagota, batzuk onak dira. Eta beste batzuk txarrak. Horixe, onak aukeratu soilik. Agurren ekumeok, laster ikusiko zaituztet. Agur, ama. Agur! Ikusi arte, ama. Ara, begira horra, frankadiskide. Hiru mozolo lumatzeko gertu. Nagusi, txerriak dira baina. Badakit kaiku hori, orain ekarri mozorroa. Zergatik behar duzu mozorroa, nagusi? Horietako batek ezagutzen nauelako kaikua. Zuegon hemen ta begira nola lumatzen ditudan txerrikumeak. Baina nagusi, txerriak ez dira lumatzen, oiazkoak baizik. Ikusi eta ikasi. Ahem. Ahem. Egunon laguntxok, Eduard Azeri dut izena. Zuetzara azeria, otsoa baizik. Baita zera ere, otso itxura daukat, otsoen antzera ibiltzen naiz, otsoen usaina ere badaukat, baina azeria naiz. Barka azeri jaunanik zu eskara inoiz, zuetzara sekula... Ez, guk ez dugu inoiz elkarri ikusi. Nuen ala uste, izan ere nik ala uste nuen, baina... Berriro ez, Joe. Agian lagunduko diguzu, azeri jauna. Lursail bat erosi nahi duguta. Hau xederra, itzela gero, zuek lursail bat erostekotan eta ni bat saldu nahian. Benetan? Lursail bat saldu nahi duzu, benetan? Eta mauka ederra da gainera, nola kolorra erosi nahi duzue? Zabal-zabala, etxe bat egiteko modukoa. Ta askorekin. Herrian topatu zintudan, ez bidean izan zen. Zabala eta askorekin, aukerako lekoa daukat jarraitu neuri.
Hauxe sorte ederra. 10 postu egingo da. Ala parkean topatu ote nuen, edo ibaian agian. Hauxe duzue. Bai, ezin hobea da. Eros dezagun orantxe bertan. Barka, azeri jauna, baina guk ez daukagu honen lurre ederra erosteko dirurik. Eduard deitu idazu, zenbat daukazue? 6 txampon baino ez, nire anaia jouri ia gure diru guztia siskatu baitzion 8 maltzur batek. Ez, hori bailatza, gaur egun ez dago inorekin fidatzerik. Horixe esaten du amak. Eta arrazoia du, 6 txampon diozu? 6 txampon, bai etxea eta bai lurra erosteko. Ulertzen dut. Ara, nik txerriak oso maite ditut eta horregatik eskaintza berezia egingo dizuet. Begimenean daukazuen lur guztia 3 txamponetan. Eginda! Eskerrik asko, azeri jauna. Eduard. Mil esker, Eduard. Badakit konterriko azokan izan zen, bai, ez, gabonetako dantzaldian izan zen, edo bebe... Jo! Lurra dugu geuretzako. Lupetzatan gozatzeko. Maite ditut txerri horiek. Aberastu egin behar nauteta. Nola lortu duzu hori ba? Lurra usaldu diet. Merke, bai. Lurra usaldu, baina ez da zurea. Beno, batek jakin norena den. Horrena da. Ez sartu. Hartz jaunaren jabegoa. Hartz jauna. Etxea egingo bizitzeko, geure txokon bizi nahi dugulako. Etxea lastoz egin behar genuke, anaiok. Lastozko etxea ez dut uste sendoa denik. Tata, nik zera diotxuet, zer diotxuen nik? Honek konponbide bakarra du. Bakoitzak bila dezala bere aldetik etxea egiteko ondoen deritzona. Zer diozue? Ongi! Ongi, bai. Lastoa! Zerbait gogorra. Zerbait. Lastoa... Baina, non aurkitu nik lastoa orain? Lastoa salgai! Hauxe sorte potoloa! Eta, ze moduz, txerriko? Bai etxe polita. Honexen antzeko etxe bat egin nahi dut. Lastozko etxea egin nahi duzu? Ba ote dut hau bezalako etxea egiterik zure ustez. Lasto pixka bat erosten badidazu, baliteke, zenbat diru daukazu. Txampon bat. Txampon batekin ezin izango duzu lastozko etxearik egin? Ez, zer egin orduan? Neuk esango dizu zer egin. Ikusten duzu horko lastometa hori? Bai? Eramaiozu untxi Andreari nire partez. Eta nahi beste lasto emango dizu txampon horren truke, konforme? Eginda! Beste gauzatxo bat, untxi Andreak azenario banaka batzuk ematen dizkit lastoaren truke. Ekarriko dizkidazu azenarioak? Azenario banaka batzuk? Bai, jakina! Untxi Andrea! Untxi Andrea! Neu naiz untxi Andrea. Hemen daukazu lastoa! Mil esker, txerriko politori. Utzi dazu lastoa hor alboan, mesedez. Bai ba! Ui! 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 Ui!
Mil esker. Ui, ez horregatik. Bai, ezin hobea da. Bai, etxe gintzarako aukerakoa. Zer egin behar duzu? Etxea, garajea, teilatua? Lastoaz egin? Ez. Lasto hau nire untxikumei azpiak egiteko da. Oh. Lastoaz egin? Ahari zoro horrek esan dizu lastoaz etxe egin dezakezula? Bai. Lastoaz egin? Ez dut sekula horrelakorik entzun. Ari jaunak lastozko etxe ederra daukaba. Ederra da, txerrikume, baina ez oso sendoa. Kontu zibili lastozko etxerik egiten baduzu? Lasai, Utsi Andrea, zera, Ari jaunak berarentzat azenario banaka batzuk dituzula esan dit. Banaka batzuk? Horiek guzti horiek dira Ari jaunarentzat. Zure azenarioak, Ta, non egin behar duzu ba lastozko etxea? Lakuaren ondoan, 3 anaion artean lurra erosi dugu. Benetan? Garestia gero horko lurrak? Beno, 3 txamponetan erosi dugu. Zer? Barkatu, neure lastoa hartu behar dut. Ekarri hori. Baina, zuk esan duzu... Nik esan dut, nahi beste lasto emango dizut. Baina ez dugu eskorgarik aipatu. Hartzari 3 txamponetan erosi diote lakuaren ondoko lurra? Ez du sinesten. Ez dut inola ere sinesten. Hemen barruan, eta hor ere bai, eta beste apur bat gehiago hemen... Leku bat astu zaizu. Nork esan du hori? Berak. Nork esan du hori? Neuk, Karen Kilkir naiz. Ni Christopher Kilkir naiz, eta lasto gehiago gordezen ezake kapela azpian. Mil esker, Christopher, hori bai buruera bikaina. Eta hor ere bai. Bai, lasto gehiago. Keuk egingo dugu. Mil esker. Mil esker, ene lagun Kilkirtxok. Nirekin etorri nahi duzu eta etxea egiten lagundu? Bai, jolasgarria izango da. Guazen! Ba, ez du eskorga erabili. Lurra? 3 txamponetan? Zergatik ezote dit hartzak neuri saldu? Lastozko etxeak ergelkeria hutsa dira. Lastozko etxea egingo dut txerrikumeok bertan bizi daitezen. Kokotxean hilea daukadalako. Kokotxean hilea daukazulako. Begira, txerriño zorri, lastozko etxea egiten ari da. Oh, bai polita. Txerria baino ergelagoa zara, lehen aize boladak pikutara bidaliko du etxea. Oh, enekien horixe. Frank laguna, pizkat jolastera noa. Ikusi eta ikasi. Horra, bukatuta dago. Otxoa! Bizkor, lasto etxe barrura. Horrela ez da sartuko. Txerriko txiki, utzi da zu sartzen. Kokotxean daukadan hileagatik, ez. Orduan putz, eta putz egingo dut zure etxea botarte!
Aizu, Marko, etxera joan beharra daukagu. Gero arte! Belardian ez dago txoriketa, agur! Ui, neukero bedut oporraldi labur bat hartu! Tira ba, zer ez egingo dute etxea. Egizu etxea, abarrez. Zer esan duzu? Abarrez egiteko. Abarrezko etxea egiteko neuk bezala. Abarrez? Ara, nik ez dakit, Jarraitu neuri txerriko. Azkar? Ikusten, etxerik onena. Bai, eta gainera etxea abarrez egitea erraza dirudi. Erraza? Erraza? Trebetasun handia behar da, eta astia. Eta nik ez daukat astirik hitz egiteko ere. Barkatu, Kastore jauna, jau dut izena eta etxea egin beharra daukat. Salduko dizkidazu abar batzuk txampon baten truke? Ez, lanpetutan abil horretarako. Abar pilua aurkitu beharra daukat. Agur jo? Lana daukat. Landa, lan. Txamponik ez dut behar nik ezertarako. Nik basafruituak behar ditut barri eta bertan nire umeentzat. Kaixo! Kaixo, basafruituak, beno, hain baten nik, baina ez dakit non. Zuaitz goietan, Kastoreok ez daukagu zuaitzetara igotzerik. Ez da Txerriok ere. Basafruituak ekarriko dizkizuet, Kastore Andrea. Kontxo, Txerriok ezin gara zuaitzetara igo. Tira ba... Oi! Horrela alferrik nabil, agian korrika eginez. Bat, bi, hiru! Ez dut inoiz lortuko. Zer duzu lagun gazte? Historio luzea da. Konta idazu ba? Beno, ba, ama makaltxo zebilen, hortaz nik edabe magikoa erosi nion. Eta Kastore Andreari basafruituak eramaten badizkio tabar batzuk emango dizkit. Ta hemen nagoni. Marrazoia duzu historio luzea data, baina lagundu egingo dizut. Nola baina? Txampona ematen badidazu zuaitz goietara egan egin eta behar beste basafruitu ekarriko dizut. Kontxo, tira, ongi da, kokotxean daukadan iriagatik ongi da. Hornoa ba! Mil esker. Mil esker. Mil esker benetan. Eskerrik asko, orain nire gogoko txano erosi ahal izango dut. Ta mil esker zeuei ere. Barkatu ez dizuet ulertu. Eskerrik asko esan dizute, Jo, ta neuk ere berdin diotxut. Hartu etxea egiteko behar beste abar. Mil esker, Kastore Andrea. Presak zuloa dauka. Apesak trukoa dauka? Presak zuloa dauka! Barri berta guazen azkar! Arraioa, abarra hau hemengoa ote da, ala hemengoa. Ai, jene. Jarrizazu hor, Jo! Mil esker, txautxangorri.
Kaixo, Jo, kaixo, txantxangorri. Kaixo, Jo, kaixo, txantxangorri. Kaixo, Barri, kaixo, Berta. Amak zuri etxe egite laguntzeko esan digu. Basafritu asko ekarri dikuzulako. Pesaren trukoa konponduko zenuten, ez da, hau da, presako zuloa esan nahi dut. Bai ba, ea Barri ekiegun lanari. Aizu, Frank, begira horra. Edabea saldu genion txerri inozoa da. Etxea abarrez egin du. Polita gero? Frank! Etxea abarrez egitea, lastoz egitea, baino ergelkeria handiagoa data. Hau ere bota egin behar duzu, nagusi? Gero ikusiko dugu hori. Lehenengo amaitu dezatela. Txantxangorri, eskerrik asko. Ibaire itzultzeko ordua dugu. Agur, Jo! Agur, mil esker, Barri, mil esker, Berta. Hemen? Agian, hemen? Jarrizazu erdian. Ederki. Marko, zer duzu itxura txarra duzu, gero? 8 maltzurraren gandiki ezin abil. Ze 8? Nire lastozko etxea bota duen 8. Hori karagarria da, nolako itxura du 8 horrek? Ba, zera dirudi. Argia, maitagarria, eta oso ederra. Goazen ara berriz. Horrela ez da sartuko. Horixe esan dut neuk ere. Txerriko txikiok, utzi da zue sartzen. Horixe esan dit niri ere. Kokotzean daukadan hileagatik, ez? Horixe esan dut neuk ere. Orduan putz, eta putz egingo dut zuen etxea botarten. Horixe esan dit niri ere. Ta badakizu gero zer gertatu den? Hauxe gertatu da gero. Agian gogo eta egin beharko genuke honi buru. Goazen hemendik. Bai. Txerri ergelok. Berriro lortu duzu, nagusi? Bai, lortu dut. Badakizu, Frank? Erabat azerretzen hasitanago hainbeste putz eta potz. Bai, neu ere bai, nagusi. Zerriateko gogoa daukazu. Txerriak! Etxea egiteko gai gogorrak behar dira, eta iraunkorrak, baina ze gai gogor ordea. Utzi da zu laguntzen, Sator jauna. Mil esker txerri gazte. Neka egindanago. Barkatu nire jakin mina, Sator jauna, baina zertan ari zara ba. Ara, txerri lagun. Nire sorotik harri hauek guztiak ateratzen ari naiz. Baina zer delata? Honegatik, hau patata bat da. Nire gogoko jakia, patatak ere behar ditut nire soro guztiak. Baina zertarako atera harriak? Ara, harriek pataten antzan dia dute, eta badakizu zer gertatzen den harriak janezkero? Ez, zer? Hauxe! Harriak gogorrekiak dira baita Satorren aginentzat ere, hortaz harriak sorotik atera behar ditut. Nekatuta dirudizu, lagundu egingo dizut. Osondo! Laguntzarik behar duzu, txerri jauna? Kaixo? Zer moduz, lagunak eta nik lagundu egin nahi dizugu. Eskerrik asko, zuen eskuak ondo etorriko zaizkigu. Beno,
Gu marraskiloak gara, ez daukagu eskurik. Bai, ikusten dut. Badakit, oskolak erabiliko ditugu. Buru erabikaina. Ai, ene bada. Bizkortu gaitezen, ekaitza dator! Ea bizkor! Aurrera! Aurrera! Ai, ene, busti egin behar dugu! Banakit, harri horren ostean jarriko gara. Handia da eta babestu egingo gaitu. Bizkor! Bizkor! Harriak, babestu egiten zaituzte. Sendoak dira. Betiko irauten dute. Harriak. Harriak! Zer esan duzu? Harriak! Harrizko etxea egingo dut. Bai, buruera bikaina, George, bikaina! Asmo ederra hori ze, Txerriko. Sator jauna, txampon bat baino ez daukat, baina harri hauek guztiak erosi nahi dizkizut. Harri hauek erosi diozu? Ta txampon bategatik? Zoratuta zaude. George, ene lagun, harriok de balde hartu ditzakezu. Ara, neuk lagunduko dizut eramaten. Geuk ere bai. Mil esker benetan denoi. Eta... nora eraman behar dituzu ba? Laku ondora. Hiruan aion artean lur sail ederra erosi duguan. Laku ondoan? Lur garestiak dira horiek. Guretzat ez, 3 txamponetan erosi baititugu. 3 txamponetan? Artz jaunak 3 txamponetan saldu dizkizue laku ondoko lurrak? Ez. Artz jaun zakarrak ez. Edu arazerik saldu dizkigu eta oso lagun jatorra da. Artz jaunak ez? Izan ere, Artz jauna ez dut astebetetik ona ikusi. Beno, hori zera ospitalean dagoelako da. Ez, zer daukaba? Edabe bat hartu zuen eta sabelean izugarrizko mina eragintzion. Edabea? Non lortu ote zuen hori? Mil esker, Simon! Ez horregatik, George. Sekulako etxea egiten ari zara, lagun. Etxe sendoa, bai. Azken harria! Laster noa bera! Hemen daukazu, George. Harri hauek sobran daude. Itzel! Beko zua egiteko erabiliko ditut. Ta orain, Sator jauna, hartzazu txampon hau zure harrien truke, mesedez. Mesedea egin didazu harriok hartuta, baina entzun gauza bat. Txampona hartuko dizut lapiko zaharronengatik. Berria daukat eta hau ez dut gehiago behar. Eginda! Zorterik onena opa dizut, George. Mil esker! Agur, Sator jauna! Agur, marraskilok! Agur, George! Agur! Agur!
Amari izugarri gustatuko zaio. Tak, tak. Marko, Joe! Honezkero ikusiko zenuen. Ikusi nor? Badakizu handia eta maltzurra da, badakizu nortaz ari naizen, ez da? Otsoa! Ikusi dituzu Terrier geloriek, beste etxe bat egin dute. Lehenengo alastoz, gero abarrez, eta orain harriz. Hei, bai etxe polita, sendoa da eta tximinia oso gogoko dut. Zer zarazu, arkitekturara ditua? Ez, baina gozen naiz. Bai, neu ere bai, gozeak akabatzen dago. Frank, txerriki errea faltzeko gogorik bai? Bai goxoa, txerriki errea. Bai goxoa, bai goxoa, bai goxoa! Ondo da, lasaitu Frank! Kaiku hori! Au! Ta orduan nire lastozko etxe osoa bota dit. Ta gauza bera egin du nire etxearekin ere. Ez dut ulertzen. Otsoak zergatik gorrotatzen ditu hainbeste txerria. Ez ditut gorroto. Oso gogoko ditut. Batez ere erreta eta sagar saltxatan. Bizkor, denok barrura! Horrek min egingo zizun? Txerriko txikiok, utzi da zu esartzen. Horixe esan digu geuri ere. Kokotxean daukadan ileagatik, ez! Ta horixe esan dugu geuk ere. Horixe esan dute aurrekoetan ere. Orduan putz eta putz egingo dut zuen etxea botarte! Ta hori ere esan du. Ta orduan Chris Crack Zalapart. Saiatu berriro nagusi? Bai, onge da. Hemen ondo egongo garela uste dut. Harria lastoa baino sendoagoa da. Eta barrak baino ere bai. Gorrito ditut txerri horiek. Euren etxea ondatzen espadot. Neu ondatuko naiz. Arnaz handirik ez duzula dirudi nagusi. Tximinetik beraz hartuko naiz. Laster egingo dut bai txerri horiena. Etorri lagundu idazu. Ziur nago otso hori lehen ere ikusi dudala. Bai, neuk ere ala uste dut. Nik berritan ikusi dudala egingo nuke. Edward Azeri! Otsokoren dena sendatu edabe magikoa. Zer? Berak saldu zidan edabea 8 maltzurrak. Zer da hori? Otsoa da! Tximiniatik sartu nahi du! Ez, jan egingo gaitu! Ez horixe! Bizkor, lagundu idazue! Nola ezote zaitau lehenago bururatu. Putz eta putz egitea baino errazagoa data. Zuenak egin du txerrikumeok. Afaldu egin behar zaituztet eta... Aizu, nagusi, ilun dago, zer gertatzen ari da? Utzi da zu! Oraintxe!
Otxoaren bila joango naiz. Zer egingo dugu Otxoarekin? Zer darabilzuen nire lurretan? Otxoari erosi dizkiogu. Baina ez dizkidazuen niri erositan naiz jabea hortaz alde. Bai polita arrizko etxe hau. Neuretzat hartuko du. Arjauna, gaixorik egon omen zara. Poposte naiz hobeto zaudela ikusita. Eta hobeto nengoke edabe ura egin zuen alproja aurkituko banu. Edabe magikoa? Bai, zeu eikendu nizuena, hau da, zuen amak eman zidana. Uraxe edan nuen eta ospitalean egon naiz astebetez. Eskerrak amaketzuen edabe hartu. Edo zer emango nuke zital horren gainean eskuak ezartzearren. Edo zer? Edo zer, bai. Eta edo zer delako horren barruan lur zail hau ere sartzen da? Nahi dudana ematen badidazue. Lur zail hau zeuentzat izango da. Arjauna, zatoz nirekin. Hortaz, Otxo maltzurra eta erbinu dekaikoa eman genizkion Arjaunari. Ta berak guri lur saila eman zigun. Ene umeok, zuek bai buru argiak. Ta gure laguna gurekin bizitzera etorri dira. Berriro ere denok batera, nire hiru txerrikumei esker. Baina esan, zer gertatuko zaio Otxo maltzurrari? Aha, Arjaunak gurea bezalako arrizko etxea edukitzea erabaki du. Ta, badakizu nork egingo dion? Frank erbinudeak eta zer maltzurrak, zer maltzurrak. Otxoa!